ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Aupa, atzaldeon eta ongi etorri Gamerauntzia irratsaiora beste aste batez, naiz irratean eta naiz irratearen eskutik egiten dugun saiora. Eta bueno, badakizuen bezala, ostegunetan, albaldin badugu behintzat, ostegunetan, Seychesletan egiten dugu saioa datorren astean adibidez, asteazkenean, urriak 12 egingo dugu irratsaioa. Eta, bueno, hau nola gero naiz irratean FM-an botatzen da, hori izango da, urrengo asteko, astearte gauian, bai, asteartetik asteazkenera doian gauerdiko 12tan. Hemen badakizuen bezala, beti bideojokoen munduaren inguruko albisteak kontatzen ditugu, bai bertakoak eta bai kanpokoak. Eta nerekin hortan laguntzeko eta bueno, horri zentzua emateko, Lander eta Ariz daukazue. Haupa, mutilak, zen moduz? Arratsaldeon, ondo. Opa, arratsaldeon, ondo. Aste oparotxua, o beti Benetan, kantzera, ez? Beti da oparua. Azkenengo bi urte honek oso potente datoz. Eta, bueno, ia albisteekin bukatzeko aukera daukagun. Nere ustez, hasi egingo nitzateke lehenbailen eta ikusiko dugu nora iristen gan. Ondo baderitzozue. Bai, hori da. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Tamien komentea dana, ez? Ia albistegi amaiera altzen garen. Lehenengo albiste datorrena benetan potenti da, Aspaldi honetan, CD Projekt Redeko poloniarrak behin da berriz azaldu dire guri irratsaioan. Cyberpunk Edge Runners telesaile egon da, gero, berari Cyberpunkeri buruz askotan hitz egin dugu. Baina, oingoan, berri benetan interesgarrizek gatoz, ze bideojoku proiektu mordoa aurkeztu da bez, datozen urtietarako. Honek txosten zabal baten bidez iragarri da bez, eta, apurut danetari dauela esan behar dugu, ez? The Witcher, bauren sagarik ezagunena segurunik, Cyberpunk eta IP edo bideojoku guztiz barrizek ikusko dugu bertan. Lehenengo eta behungo gara The Witcheren joku ikasne badozuen, ze Project Polaris deitzen den proiektu, oin aste batzuk The Witcher 4 moduen aurkeztu gendune, horren inguruko datu gehiago monda bez, ez? Azteko da behin, trilogi barri baten hazikeri izango dela aipatu dabe. Eta, lehen jokue kaleratzen da bindien, oinoko, ikusiko dugu ia ordureko ibilko dizen edo ez, lehen joku kaleratu eta 6 urteko epien, 3 jokuek estreinatzeko asmoa dekie. Esan gendu moduen mundu irekiko RPG jokuek izango dire, baina ingoan euren motor grafiko propio erabili biherrien, Unreal Engine 5 egaz ingo da bez, ez? Horre pike egaz, elkarlan bat abiarazi bien. Horren, esperoteko da kalia handiko. Moteltzia, baina, ritmo biziakin zabiz, Lander ondo, baina honek ze suposatuko leuk, esaten nahi dut. Azkenengo jokuan, Cyberpunken euki dituen bug eta arazo asko izan die motor grafikoarekin lotutakoak. Honek emango dutze egonkortasun gehiago, ero ardura gutxiago, ez? Baina motor grafikoa barik nik esango neke kontsolan bi belaunaldi desberdinetan ibiltzen ezen dela, Ze azkenien, erabila motor grafikoa The Witcher 3koa izen da, eta horregaz ezpi izan eukin lolan arazo horren nabarmenak, ez? Orduen oingoan, espero du baietz, azken batien egungo belaunaldiko kontsolantzako izango zen, The Witcher barri hau, eta Unreal Engine 5, dokumenteta dau, eurek asepiken laguntxikiko dabe, orduen esperotxeko zeukitzi horren beste arazo, ez? Ja konsideratzen dugu PlayStation 5 egungo belaunaldia? Beti bitxik gara horre datxera, ez? Zertan belaunaldi berriz egungo, baitz izango dugu, hainbat, urte pare badeki ez dira, osake, bai. Ados. Zintan, askar esateko, beste jolaz bate bazan, Epic Unreal Engine 5 egiten naizena, mundu irekia anuntziatu zutena? Pasteko tengo goan, ziri buruz abizen. Baina, batzan beste jolaz bate, Epic Unreal Engine 5 erabiliko zuna, mundu irekikoa?
Triple A bat, ero? Ez dakit triple A zan, o A bikoitza zelaizkena, ez da triple A, baina indie bat etzana. Baina... Esteko dugu anoi. Claro, horren beste proiektuetara da bezekikoak, Bai. bari, ez da Matrixen demoa eta hau, bueno, iragarri bien demoa, bai, olako dana pareje naturalakaz eta ikusten zena, ez? Baina, egongo da batean segurunik eurena, gero badoz proiektu gehiagun realen jain postegaz, ze, bueno, ja, edo no kaldeu erabili printzipioz, orduen, ba, ikusko dugu zelako gehiago, bai. Baina ondo, Wukong hori... Unreal bostak baina ez- kalitate grafiko Ark hona bi. emango jo. Arek bi, bai, ipintzen dau. Osa, nagoentxe ikusten, interneten. Baina ez dakit, hola... Bestela gogoratzekoa, ez dakit. Beiratuko. Asmoa da lan dabe, The Witcher honegaz, mundu irekirako prestetie motor grafikoa bera, Osa, alkarren gandik ikesi gura dabe, ba, CD Projektek erabiltzen, ez, motor grafiko hau, eta epikek bai hobetzeko, orduen, ba, bueno, printzipioz, olako joku handi bete erabiltzen daben lehenengo biderra izango da, UE bostegaz. Ba, aurrera ingo dugu, ze The Witcherra gazoinoko guzapila dauz. Bigarren joku edo izango da, bigarren proiektu ebentzet, Project Sirius izenagaz aurkeztu dabe. Eta, bueno, CD Projekt barneko beste estudio bat egingo dugu, The Molasses Flood, deitzen da. Eta, esan da bien agaitzik, beste joku agaitzik urrundu ingo da, bentzet The Witcherren barruen, ze multijokalari ezaugarrizeko ikiko deuz. Alan dabe, gure da beizeti apur bet, sarrera modutxu bet, bai sagako veteranantzat eta bai hasi berri zentzat. Ikusteko izango da orduan iaslakoa izango da, suposatzea dut, multijokalari hori buruen eukin zure Witcher propizioa asmatu, sortu, da horregaz jolasti izango zala kontue, ikusteko da izango da bintzet. Bale, ba, aurrenengo dugu, The Witcherren azkenengo proiektu egaz, Canis Majoris, izango dugu deitzen dela, proiektu hau. Eta oinoko iragarri gabeko kanpoko estudio baten proiektu izango dela aipatu dabe. Hori bai, The Witcherreko veteranoak sortuniko joku izango da. Orduen, uste dut horregote zela ja, estudizio publiko inzala bere gara izen, baina CD Projektikoak ez dabe bai estatu honek izango direnik, oin eksteko goa zelan ditzenan. Baina berez ez da Witcher, ez? Bai, The Witcher izango da. Bai, eske niri izen horrek esaten dozt, ez joku espazial bat. Baitzik. Konstelazioa, ez? Ez, guztiei jarri diete konstelazio izenak. Ja, bueno, egia da Sirius eta, ez naiz fijau, Ez que ez dakit nola simpleagoa ziren, baina arrazoia duk, eso. Sirio, Polarra eta Canis Majoris. Hau The Witcherrena izango da, bai, eta hori adan dabe esan da gadien agaitzik, besti ingandik guztiz aldenduko da, The Witcher jarrako joku, bai. Enekixen, ez dakit, Witcher ez dago berez lurrean oinarrituta, ez? Beste asmatutako mundua da, enekixen konstelazioak ere mantentzen ditxan, ez dakit egiten daben, baina... Bai, ez da lurrien... Ja, pizka pilota garaten naiz, izenekin. Izetez, kontu esan, liburutan, olako unibertsoan zai batuketa bat, ez da exactamente zelan esan, baina, bueno, momentu baten gizakizek eltsi zirela beste mundu batera dala The Witcherreko mundue, eta hori, ba, espertako biztanliek izatera pasetan ziren. Galdera bat. Irugarren jokuen ikustesan horren apurtxu betu behi. Lander, beste bi jolas hauek esan dituztena baitare RPG-ak izaten jarraituko dute? The Witcher irugan estilo berdina? Ikusteko izango da, ez dakit, The Witcherraz ikusi dugu bai karta jokuek eta ez da, guenten oinarretutakoak, orduen ez dakit hortik tiretuko daben, edo guza barrizik izango dizen. Lehenengoa bai, The Witcher 4 izango dana, hori bai izango da RPG bat, baina azkenengo bizek ez dakigu seguru. Ez dakit... Igual saturazio gehiagi ez daiteke izan, ez laizke, esan duzuna, 6 urtetan trilogia bat. Eta ero beste bi aparte, horrek esan nahi du, 10 urte barruan jaso itzazkela 5 jolas, eta hori... Eta gongo da beste baten badu bai, seguru, Eta batez ere oinez, gaur egun tripleak da biztana geru eta gehiago tardatzen, obentza joera, ematen da dela asko tardatzea, da alako denbora gutxean. Ba, eta saturatzeare ez da arriskutsua dela, ez? Gaina, bosta egiten baituzu RPG-ak, indarra galtzezu. Eta, ez da Bat multijokalari izan arren, besti jokalari bakarrentzako, bai, genero partin baten mantendute, ez da... Azkenerak kantzingo zu, genti, ez? Eta parte, 3 estudio desberdin diala. Hori ez dakit, hori igual Call of Duty egiten dago, ez? Bai, baina beste bi estudioak gai izango ja CD Projekt Redan behan kalitatea ateratzeko? Euskalo.
No, jakin, berez Apostu potentia da, bata Bai, barneko zera da, bestie veteranoak osatu niko beste estudizo bada, euskalo ez. Ez dakit oin berotu egin dien, Cyberpunka ondo Nik uste ez dakit, baiet. joaten hasi dalako ero ese nondi doian asuntoa. Bueno, ja Cyberpunka aipatu dozulez, hori, ez da oin aste pare bat uste dut, komente gendu zelan The Phantom Liberty espantzinoan lan eitzen da bezen jatorrizko jokureko, baina horretaz aparte, iragarri dabe proiekt Orion deitzen daen proiektue, izango dela Cyberpunk 2, ez da? Beste bat, bai, beste Vale, konstelazioa. orduan, darena da, fijazioekin, konstelazioekin, eta jazta. Vale. Bueno, negaz bigarre jokugaz esan da bena gaitxik, frankizize ondino urrun hau eruan nahi dabe, suposatxe orduen akatzgitxi hau eta hori da nabe japarne sartzen dela ez, alde horretatik. Eta kasu honetan bebai CD Projekt Reden esku egongo da, hau da, garatzaile nagusi zen esku egongo da. Noizko jasoko dugun edo, oinoko ez dakigu, baina aipatu dugun moduen The Witcherren lanin egon da, nahiko txupalte dela, imaginiko dugu, ez? Bai, gaina estudio bera dia, hau da, CD Projekt Red bera da, orduan. Dia bi triplea eta handietakoak. Eta gainera ezin da bekakain. Hori izatean, Juan, ezin dute Cyberpunk 2077 gertatu zanakin da gero, ezin dute atera gizki, orduan oso ondo atera behar dute. Hor espero dugu ateratzea. Eta, karo, bi megaproiektu olakoak. Ez gainera, The Witcherren ez dute jolaz bat anuntzetu. 6 urtetan 3. Eta hori barbaria da. Alde batetik egia da, gaur egonak entzuten, ez? Asko luzatzen dien jokuak, askotan gaizki irtetzen diela, ze generazioak altzen doiaz, ez? Teknologiana eta gauza berriak irtetzen die, eta orduan geratzen da, lehenengo planteamentua zaharkituta, ero askotan hasi behar die berriro zerotik. Ez? Star Citizenei hori izaio gertatzen. Bai, eta bere garaian Duke Nukem Forever, eta komentatzen zeben, Duke Nukem Forever baino gehiago tardo doena, ofizialki dala Beyond Good and Evil. Bai, 5.000 eta ez dakizen bat egun tako atzera pena urteak, ez, 14 urte, atzeratuta daia. Eta, karo, hori izaten dozuna da, oin irtatzen danean horrek ez da nahi esatia 14 urte landutako joku badanik. Seguramente, galdu dau ez dakizen bat aldiz, rebootak, bueno, euskalo. Itxura eskasa, orduan, alde horretatik, egitea 6 urtetan 3 joku, atrebentzia... Zondi ez dugu amaitxu. Beste proiektu bet, orkestu dabe, proiekt Hadar, ez dakizlan hauskatuko da. Eta hau izango da IP guztiz barri bet, ez da bukiengo zerikusik The Witcher egaz da Cyberpunk egaz. CD Projektek eniko izango da barriro, baina girotxie generoa plataformak, ez ezagune dire. Orduen, jazta bakarrik aipatu niko joku edauzela, beste baten badabizela nien, edo prestetan dabiz bentset. Orduen, hau da nalko da bin kudeatu, zelan konponduko dizen, ditzako bitzen misterioa da, ez dakitz. Edo oso peluzerako. Oso peluzerako da, edo, bai, nitzako bai, Segitzea, The Witcher 3 nostien asko hasi dan enpresi dela CD Projekt Red, baina, holako... Ez, nastien sartzi, Arpen. Bai. Diru askore jaso dute Cyberpunkek gaizkiz du... Estrategia bat. Bai, Cyberpunkek gaizkiz du saldu, orain gainera beste pixka lortuko zuten Edge Runner eta gero, eta The Witcherretatik barbaria da. Ose, 3 sagakin, 300 milioi kopia saldu dituzte, beraz. Ondo dijoazte, gero gaina Netflixen The Witcher seria daukate, diru asko emango ziotena. Bai. Eta, egia hori batzuke, badazpada, aklaratzeko, hori serio hori hasieratik zeuken pentsatuta, jokua eta aurretik. Zeuan, hitzeman da, edo ez dakitzen lasan, lanian, edo, baina. Baina dirutxoa da. Funtziona dute, uste dute lander igual zuko beto esan gaztazo, baina 14 milioi salduta zeuzkela, Cyberpunk, eta saldu ditxola beste 6, ez? Beste 6, bai, guztire 20 milioi ale saldu duz Cyberpunk, bai. Bai, aurretik itxartutu ekibien zera esan, Cyberpunken aurkezpenen baten edo iragarri bien hau telesaile bera. Iliran Garnikak galdetzen du seriatik ezer ikusiko dabe. Galdetzen du dirua seriatik, bai. Ze The Witcher zan erosizotena merke
idazleari zeak, eskubideak. Eta eskubideak, bai, gero horregaz egondala... Bai, Andreu Sarkoski hau. orduan eskubideak The Witcher unibertsoanak. Igual The Witcherren aztakitze telesaiena, Cyberpunkena seguru baietz, baina... Honegaz, nauz horren seguru, Ba, ez dakit, egisa esanik ez dakit, neuke jakingo esaten. Bale, ba horrenengo nahi baduzuen? Bai, beste albiste bat badago, kasu honetan tristia dala esango nuke. Bai, berri txar bat, eta da, ba, azken urteetako joko berezienetariko bat, nik lagun asko dauzka, nik ez da jokatu, baina daukat nire zerrendan, eta egia da, ba, jende pilo batek esan doztala, igual dara, 21. mendeko bere joko kutsuna. Eta Bai. da Disco Elysium saritua, Zaun estudiona, eta, bueno, bat talde hau, bentsat talde kulturala, esaten da ben, azkenean osatzen zeben jendearen korea, desagertu ero desegin dala, bai. Hau da, Zaum estudioa bera, ba, utzi egin da bela, garatzaileek. Eta, bueno, Martin Luiga... Txibarik bota entziela, Joan egin diela, ez da, erak esan dabe. Baina, bueno, Martin Luiga Zaun Kultura Elkarteko arduradunak egin da publiko, eta berak esatez eban tuit batian, eta, bueno, literalki ditzulitako zatitxo bada, baina esatez eban, Zaun erakunde kulturala desegiteko arrazoia da, jada ez duela sorrerako izaera edo jokabidea jarraitzen, bai, etos, hitza erabiltzen zeban. Pertsonak eta ideiak betiko izatera deitua daude. Erakundeak ordea temporalak izan daitezke, bai. Orduan esaten da da, bale, erakundea geratzen da, baina gu ez gare eta gu ez gare ez da, ez? Eta, bueno, egia da gero konfirmatu zebela Alexander Rostoven tuit baten bitartez, bai Robert Kirkbride diseinatzaileen nagusia, Helen Hinpere idazlia eta bera Rostov bera arte zuzendaria, ba enpresa nahi gabe Landerrik esan daren bezala, ustera behartuak izan ziela 2021ko bukaeran. Estudioko investitzailea, akzionistak hartutako erabaki baten ondorioa dela ematen dau, azkenean kontu ekonomiko legal bat edo, eta ba hori, estudioa berak bizirik jarraitzen dau, erakundeak, ez esango deginukena, eta Disco Elysiumen jarraipeneak aurrera darrai. Baina, aipatutako sortzaileak falta dienean, ba, karo, ikusi egin behar. Eta zurrumorruen, bai, zurrumorruen arabera, ba, badago monetizazio elementuak implementatzeko asmoa, eta, bueno, izan lik ez, arrazoietako... Seguruenik, bai. Eztabaidarako arrazoietako bat, eta batez ere, jokoaren, nik ez dute jolastu esan duten bezala, baina jokoaren izaera oso kritikoa da, ez, horrelako elementuekin. Ja, jokua bera, orduan, etikoki, ze suposatuko daben horrek, ez? Ja. Zuek ibiltzerik izan dozu, Nik apurtxu bet bakarrik, gitxi. Hordeko tinzal eta dekien, tempori egoten nien da gogoz azteko, baina... Bai. Ni be hori, da, eske, nik oin ez dauka demorarik, zentratuta gustuak hartzeko, eta bai da joku bat nahiko nukena benetan dedikatzea. Hori da. Bai, esperientzi bat da lamoten dago esake, bai. Ze estilo atarazen jolaza? Aurreko baten ikusi nun bideoa, baina honez gogoratzen. Eta... Ba, igual ipini zenke bideoa, Twitchen daudenak ikusteko fondoan, eta bitartean komentatzen dugu. Arte aldetik oso berezia da. Bueno, agertzen dira beti bi pertsonai nagusi, ez? Hola, bigote handi, ez dakit, izango zen, bigote karlista bat daukan morroi bat, holako txaketa berde bat eta korbata gorri batekin, eta moten daua, ez da esango akuarela, baina holako estilo batean egindako irudiak, bista isometrikoan jokatzen da, bai, zela esan hau, Dishonored eta alako jokuen, ez? Horreko, bueno, nahi gaituzko gora bentsetelako zelzadi... bueno, esaten dazu, eszenarioak, bai izan lehizke steampunk toke bat. Estetik ibera dinot, apurbeto hori izan zuzuna kuarelana eta holan... Steampunk kutsu hori igual, artea, baina egia da, bizta dala isometrikoa, eta isometrikoa nahiko gertukoa, ez, ba, Baldur's Gate olako bat, baina gertuagotik. Eta, ba, benetan, da, politxa, nire ustez, visualki, eta gero itxura danez, narratiboki brutala omen da. Baita irakurtzekoa da, RPG bat milera bakigaz, etxin duzun danak eraginedeko, orduen... Eta aparte hori, ez da jorratzen dauzen gaizek eta nahiko sakonak dire, oso potentiek. RPG bat, baina benetako rol joku bat. Hori da. Vale, interesanta. Ez que oso
Beti entzun izan dut hitz oso onak Disco Elysiumegatik, eta bai, igual probatu behar da. Hori da. Ez da kasualitate izango Game Passean, ez? Ba, Ez ez dut dakit, uste, no, seguro. begiratu. Bueno, eta hemendik nola oso narratiboa da, ni bai joango nitzake beste elementu narratibo batera, eta kasu honetan telesail batera, aritz. Ba, bai, aste honetan ez dauka euskarazko jolasik, baino, bueno, bideojokoa da euskara lotzen dituen albiste batekin gatoz, eta, bueno, ba, Soniceko eta 10 urte egiten ditunez aurten, ba, orain ematen du modan jarri dola, jolasetatik telesailak ateratzea, eta Sega, bueno, ez dakit, bai, imaginatzet Netflixek Segarekin negoziatu beharko zula, baina, bueno, Segaren pertsonaiarik famosoena, esan dezakegu, famatuena, Sonic, ba, trikua, telesail bat izango du, gainera euskara bikoiztuta egongo da ahotsa, eta jarriko deu zea txiki bat, aurrerapen txiki bat ahotsana. Ez da entzuten? Ea ba. Orain bai. Dakartzun dena utziko du, Tekman! Ba, bueno, momentuz trailer txiki bat erakutsi dute. Ahotsa, esaldi bakarra entzun dezuten bezala euskarazko. Aurrerapen txikia benetan. Bai, benetan txikia. Ez dut uste besteri da bonik alanda, beste hizkuntzatan be hause bakarri dago, Bai, baina bueno. Eta, bueno, telesaila 24 ataletan egongo da zatituta, momentuz demoraldi bakarra uzten dut. Bai. Eta, bueno, multibertsoak eta jokatako pertsonaia oro agertuko dira, eta aurtengo neguan izango dugu. Ez dute datarik esan, gizkiz banao, baina neguan izango dugu. Eta, bueno, espero dut nire partetik behintzat ez izatea zea bezala, nola da. Eraztunen jauna bezala, anuntziatu zutena bikoizketa, baina oraindik ez da agertzen eta mundu guztiaren esaten, ea zera idan gertatzen, ez? Noiz agertuko da, bai. Azkenean ez, zela da, itzultzaien grebaren... Bai, hori imaginatzen dugu zengo ala. Baina bai, bentsete posgarri da lako, bai bideojogutako pertsonai ezagune, eta bai, bueno, Sonicek azken urtietan batez be bi filmi gaitxik injerneiko hartun dugu, da umien hartien beretan ezagunen ja, orduan lako pertsonai baten telesail barriz eukitzi, ez? Eta txuro noa ikona ganera, euskeraz. Bai, tal cual. Eta ez dakit, pantaiak euskara zen eta eragina izango da puntu bateraino, baina jode, posgarria da, badabilela mobitzen, ez, asunto hau. Hori da. Hoxe galdetzen nahi, Juan, de repente zea pila bat atera dira, seriak eta euskeraz, eta... Egia da badagola lege batzuk eta implementatu diela kontu hauetan, eta, ba, bueno, igual hori betetze aldera, baina, jode, nire ustez posgarria. Baina serie bastante potenteak indituzte, hau ez dituzte. Hori juna esaten. Edo zein gauza da listo, ez, oza, ikusten da bentsete... Guztu gazitzen da bizela, ez? Bai, ondo gaukeratuta. Ba, bueno, nahi baduzuen, telesail batetik filme batera pasako gara, ze gaur gabaz nahiko trailer bereziz ikusteko aukeriko dugu. Ze, bueno, oin urte bete inguru iragarri bien Nintendokoek Super Mario iturginen, bere Super Mario ezagunaren filme, ezta? Orain arte nahiko datu gitxiuk duguz beren inguruen, apuruet bai ezagutu duguz eskontu pare bat, ez da, estudioak, bikoizlari zinurtuk izango ditzen. Baina, gaur gabaz, lehen trailerra erakutsiko dabela, ez dut dabe japoniarrak, ez? Hortarako Nintendo Direct berezize hori iragarri dabe. Ez da berakutsiko joku bateko, ez beste inungo gauzarik bakarrik filmien zentreko dira. 10 aurrera ikusi izango dugu. Osea, hori da, 3 ordu barru, eta Twitchen baldin mazarete, eta FM-an baldin mazarete, ja badaukazu ikusgarri YouTubeen, Nintendoen kanalian. Hoitze da, eta horretaz aparte ikusi dugu lehenengo irudize dana filmekoa. Bari Mario Lepos agartzen da, txampiñoi erresuman sartzen, ez? Emoten dugu hori izango dela, opurbete Marion zikeri edo, ez da? Lehenengo bizitie mundu honetara, pitxiz agotuko da bela, olako kontuek, ez?
alako film bategatxik espero aldogun historizoa. Baina, bueno, nahiko itxura hona dekola esan behar da, bentset irudi horrek. Ze Illumination Studiosoak sortuko deu, hau, Despicable Me, mi villano favorito da, neguru mi villano favorito da, sortzaile dira. Orduen, ja badeki ibilbidetxu animazioa munduen. Eta bikoizketa aldetik, pentsete estatu batu herrien, inglesez, aktore piloa iragarri bizan, bere gara izen, eta nahiko bere zitsuek, ez? Chris Pratt Mario izango da, Charlie Day, It's Always Sunny in Philadelphia ikusten badu zuen Luigi izango da, Jack Black Bowser, bueno, apurbete aktore ezagunen sortie aukeratu dabe, batzutan, nahikoa proposa izla mote dugu, beste batxukaz ez, ikusko dugu izlan funtzionetan daben. Eta argitaratze datie bai estatute dau, baina aldatu egin bien jatorri uste dute urtean mailetan argitaratu bezala filme, baina azkenien 2023ko apirilaren 7 ikusiko dugu. Gaur gabaz imaginetot esango da bela bai ala bai data hau izango da, edo aldatuko da ben, ikusko da. Aurreko, azkenengo pelikula Mariorena noizkoa da, dataz? 1980 piku, 80 marrazik eran. Hau, aktore errealak azeniko... Horrila. A ver, baina, eske lehenko pelikulak... Eske hori da, lehenko pelikula, batzuk ja gustatzen jakue serie Z dalako. Zaten nahi dut. Ez, hor dauko bai Street Fighter. Adibidez. Eta batzuk esan da ikiztena dala. Bueno. Aktore batzuk, Marionen barrini pasetan da, Batezu nik uste dut, txarra gaitxik, bilau egatxik. Bai Bowser eta Bison, Street Fighterren kasuen, horrek emotetxela sarma berezize filmiri. Eta, bueno, gero bai endabez Marionak beste animaziozko telesal batzuk, hor, telesal amerikarra dau, nahiko ezagune dana, gure ametik moten bian bebai. Gero japoniarrak behin direki solako film labur pare bat bebai, nahiko berezitxuek, ondioko jokuek hasi baino zirenin nein, gero Super Mario 3 gazen da bebai. Baina azkenengo urtietan ez dago ikusi Mario alako gauzerik, orduen, nahiko berezitxu emoten dugu. Txarrena hori ez da oso amerikarra izango dala, zentsu batien, esatekotan, baina bueno. Bueno, mentza da amerikarra Jack Black. Ez dakit, niri gustatzen gat. Bai. Hoize, gaur gabaz ikustu dugu. Irutzi zaita, ze... Ez dakit nola eraman Mario bat pelikula batera, zaila irutze zait. Ze sobre todo narratiba bat ez daukaten jolasak, narratiba sakon bat ezatet, ez? Adiz, The Last of Us, edo... Zuek, ikusi dozue, eta honekin lotuta dagoarit, ikusi dozue Detektibe Pikachu? Bai, ikusi nago, bai. Ez dut ikusi. Ni bez, baina ez dakit oso ondo berbain zosten horri buruz. Ja. Ez dakit broma da, no se, baina... Ez, ikusteko moduko da, entretenigarri da, ondoen jedau, eta, ez dakit ez, batez behu entzate zuzeniko pelitze da. Eta Sonic be neko resulton, ez? Bai, antzeko estilo deki egizizan, eta bai. Orduan hori, bai, egia da, ez daukela igual argumento bat. Igual bai, ez da, nik ez dut asko jolastu Mario, baina igual, zuk esaten dozu baritz, argumento la sakon bat igual ez daukela, ez dala gidoiagatik jolasten da joko bat. Bai, hori da. Batipat hori, ez daitela ikusten daina errezak gidoi hori falta izanik. Nik uste dut besteri parik, sakon hori gabe, zinemara. Baina, bueno, imaginatzen, zimaz, zer ezetik aterako jotela gidoi bat, eta listo. Ez da bibir askorik azkenien, Bowserrek pitxarrapeko deu, Mariok izarren bat lortuko du, da besteri parik, horregaz egin jediki, gero pertsonai sartun kameo pare bat bestie, nik uste ja lotute daula. Ze filtre dire kameo batzuk, adibidez Donkey Kongen Cranky Kong, daulako hartuko dizela. Jungo dizela Marion apurruete azikeratara, New Donk City, hau Super Mario dizin agartzean irite, eta bere Jumpmanen azikerak. Orduen nik uste hortik lotu ezkero, zer poletxein lekela. Ondo ongi egongo badan edo ez, ze hortik Marion arpeize filtra da, ez da gitzegi asko badan edo ez, eta mirot itxura txarra deko. Haber izan dan Sonicen iguala, oin, Espero bai, etxelako zezen. Dara marketing txela. Espero bai, betxete itxura eskazauki de gutxi da benak, Berez irudizek kriston itxurideko, ondo ongi daudena, baina Mario beraz bandaun. Bai, ez, emoten zebala, Sonicek emoten zebala kakotxa artian, ez dakitegia estan, marketing estrategia bat, ez? Kistonetako Sonic kutrietara, hori, filmia baino, hilabete batzu lehen hau. Eta gero ikusten da, jende guztiak ejatzen da,
Eta aratzen dabe konponduta, eta ia jende guztia horri buruz hitz egiten. Eske Sonica ikusi lehen eta orain, eta ez dakiz, igual etzala komentauko bestela, eta ia nola, etzan lehengo kaka hori, ja jendia konforme, eta, ostea, ez dakit, lan hona. Gure txatien dinona bai, idean gerrika dinona, keinu pare batez, Mario Kart sartun, beste jokuetako hori keinu txuek, ez? Horregaz ja, engerekin filme bat, gero jarraipena etxeko moduen egongo bat izan edo, hori ikusko da, baina. Adibidez, Zeldagaz edo bai izango zen, apuru zaila hau etxi filme bat. Delikatua, ez dakit. Bai, hori da. Eta hori badukala argumentua, Lo que pasa que, claro, jokuetako berdina ez errepikatzia, Pero linke ganera ez da bitxen perbari normalien. Olako laburtxuek bai ikustetas, animazioeskoak, ondo inge. Mario kitz egiten du? Bai. Bueno, erantzunek emoten duz batzutan bai bezatzutan ez, linkek be antxeran ez, batzutan berba egiz egitzen du bezatzutan gitziau. Ostia, zeuen du zatzen Mario kitz egiten du, no? Bai, bere betiko esalditxuk, esaldi laburrek, baina ez dagoten bestien moduen berba eta berba. Vale. Esaten du, Mariok teknikoki bai, pentsatzet hitz egiten dula, zan nahi dula, Ilidan Garnika. Bai, teknikoki bai, hori, baina igual, Luigi batek, beragaz izketaldi zeukitzerakoan, hori izta, berba desen detxitxun bitartien, Marion erantzunek azuz aukeratu, edo bestela, introatan eta saltoka itxerakoan, betiko letxako, da honek etxu dezuz, ez, besteri parik. Vale. Bueno, hori luzetu barik, itxingo dugun Marion kontu, eta Nintendon beste albistetxu bateraz jarratxuko dugu, ze gaur bertan Pokemon Scarlet eta Violeten berritxasune jaso duguz, 15 minutxuko iraupena dekoen bidizeu bat aurkeztu dabe, eta bueno, bertan mekanika barrizetan sakondu dabela esan behar da. Egize da, erakutsi da zen mekanika gizenak ja aipatutuk idabezela, ganetik badan be, baina bueno, horan dabe nahiko bidizeo interesanti izen da, batez be, Pokemonen salien txatez. Azteko eta behin, igual aipatu beharrena da terastal fenomenoa izendatu da bena, terastalizatzea. Hau izango da jokuko mekanika nagusize, aurrekoatan izan moduen megaformak edo gigantamax eta honek, mentxe terastalizatzea izango da. Zer da honek suposatzen da bena? Pokemon danari, olako garri edo Pokebola da, ez da izan ziur, baina bueno, berezi bategaz, beste Pokemon mota dinot, suzko Pokemona, urezko Pokemona, baten bihurtzeko aukeri emango dutxie. Orduen, badibidez, dekozu Jigglypuff, ez da trailerin erakusten dabe. Uste dutala, normala eta iratxo, edo ez da izan deitxuko notzen euskeraz. Ada, hori ze da. Badibidez, Jigglypufferi altzazu emon, gero, uren formie, ez? Orduen, honegaz, borrokak gotxi bera aldatzen dire, ze, klaro, dekozu Pokemon bat igual dela haule eraso mota batxutara, eta orduan hori aldatu ditzen duzu, eta injartxo hau da, ez? Orduen, ondo ikusbiko da zelan funtzionetan daben, baina nahiko desgarrez emoten dugu. Nik ez da idone funtzionako duen, ze Pokemonen grazioa da, en parte talde bat eitea, eta bere mugekin, Pokemon bakoitza euska mugekin, jokatu behar izatea, eta de repente bat aldatu alaizketzu klasez. Balditzak egongo dizela, baina... Imagina dut ez dela izango borroka baten nahi dozun beste erabiltziko gauzie, oso gauza mugatutara egongo da, ez? Dinondik, ze bestela, ezketanan kasgora jartzen duzu. Ez dakit, arraro irutze zaitez delo. Gero bai, erakutsi da bena da, let's go deitzen da mekanikie. Hementxe eitzen dozune da, zure Pokemonak azke izten dozuz, mapatik eurek doa sortik bueltaka, eta borroketan parte hartzen dabe. Antzadanez, zitxuridiko behintzet, dizela borroka oso laburrek, rollo kolpe bat emon, eta irazitzen du beste Pokemona, edo ez du irabazten besterik parik. Baina, bueno, holan esperientziz lortzen doa zeurun kabuz, eta erakutsi dabe horregaz bebai lotute, holako Team Star dizela jokunetako txarrak, uren basitara sartzerakoan, 3 Pokemon izan duzula azke, euren konture borrokan ez, eta holako Battle Royale moduko bate sartzen dizela beste 30 bat Pokemonen aurka, eta horrek aintzuen bierra dezela. Orduan, zukestuzen boten agindurik, euren konture dabiz, baina, klaro, eukibidozu ganarasko maila bat, ez? Izuk ikusten dozu hori, edo... Borrokak eurek, bai. Zuk bertatik bueltak esabiz, da eurek borrokatzen dabiz, bai. Vale. Ez dakitze dena oso guza simplik izango dizen, edo ez, segiz izan atal grafikoa, ikusi dire goza batxutar lerrien
ez urrun dauzen elementuek, baina frame rate oso Ostia. baju bategaz. Oso baju bategaz. Eta ontsa ikusten ari geha Twitchen, eta belarran popina, baino Bai, exageratu, metro oso batera. oso aurrien, bai. Eta gara hasta la pedar rolako exagerau, partxe txikitsu batzu dire bakarrik. Ez dakit. Sufritzen doa Legend joku, Arceus 2.0a datorrela irutzez. Hori da. Baina, bentxete mekanika klasikokaz esango dugu, ez? Bueno, gero beste gauza batzuk eragutsi da deso bai, adibidez, gimnasiosatan proba bereziek egongo dire, liderran kontra inaurretik, ez? Hor ikusi dire, adibidez, Pokemon batzuk aurkitzen zoazela eskututa dauzena, kolako gauzatzuek, ez? Minijoku modukoak. Bueno, ikusageitza erakutsi da deso bai, baina laburtzeko azaroren 18 estreniko da zutxien, Pokemon Scarlet eta Violet, bizek. Orduen, bueno, neguko zutxeko joku handize dela esan lehike, Bayonetta 3 gaz batera, baina, bueno, Nintendo kasuen, hau izango da euren izarra azkenien. Ja, ze ateratzen da. Nik ja... Ez teko itxura txarra, baina, beti- gozatxu batzuk, bai. Beti daukazu Nintendo 15 hori, duda hori. Bai. Nintendo gaz baino, Pokemon Company. Hori barkatu Nintendo ginez, de Pokemon Company. Hori kontan da, bilurrek eizen, bai. Gozatxu kondoengo da ez, baina beste askotan segurunik hainki izartuko da, bai. Bai. Eta labur albistek izia amaitzeko, justo hasi aurretik, iragarri dabe Need for Speed barrize izango dana, atxo ikusi genduen filtratute, Unbounded etxuko da, eta, bueno, nabarmentzeko da, olako estetika oso berezi badeko, cel-shading moduko bat, gogorak hartzen dugu, justo pasan hastien komentetan egoinen, Spider-Manen, hau, Spider-Verse filmi ez, zentsu baten. Bai. Eta, bueno, egungo belaunaldirako izango da, egungo belaunaldirako, PC, PlayStation 5 eta Xbox Series. Argitaratze dati iragarri dabe, abenduen bizen ikusko dugu. Eta, bueno, izango da purbet Need for Speed Undergrounden itxulera hori, ez? Orduen kotxiek tunieti topera, antzadan ez olako, ez, Underground roi hori, suizen biazera honena, garaipenak lortzen beste gidari batzun kontra, ez, hiri baten. Bueno, ez da berakutsi gameplayrik, baina niretzat bentzat nahiko itxurosoa da, Bai, desde luego, zerbait ezberdina, ez? Need for Speed bertzun, ze azkeneko jolaz guztiak ematen zuen fotokopiadora batetik ateratzen aiziala, eta... Bai. Eta jendea Saia esan jakitzea zein. Hola da. Bai. Bai, nahiko freskua da bentzat trailera hori garbi dago. Bai, ganera, ja, abenduen atarako da belez, imagini dut jokagarrezun trailer nahikoa jasoko dugu zela, laster. Bai. Ondo. Nik alare uste zaga honek berdu nadala batipat, gelditzea eta epe luzeagotan ateratzea batetik bestera. Baina, bueno, atzetik baki uzen ze etxe dagon. Gure Electronic Arts maitie. Bai, eta horre gustatzezakola diru ateratzea baina gehiago. Bueno, enpresa guztiei, ez? Baina earena ja lotzarrea bihurtzen da. Nebo desolan ametxiko dugu albiztegize, eta urrengo atalagaz hasten gara. Vale. Aurrera. Analizia. Bueno, analizisek barik egiz izan, demoak aztertuko dugu zela esan behar duguengoan. Ze, bueno, Valven ekimen garrantzitsuenetakoa bueltan da, azken urtietan sekulako jarra hartu da bena. Ze, udazkeneko Steam Next Fest abiatu dabe, eta bertan, ezagutuko duzunok, 100 demo biltzen dabe ez, PC-erako. Joku txiki eta interesgarrezek ezagutzeko nahiko aukera proposa da, aurreko saioren baten behin dugu oneri buruz. Eta, bueno, egingo dugune da, purbete, altxor horrek ezagutu, ia zer ikusi dugun, eta zerke erakarri daben, gure arretie. Zuek probedo zuek jokuren bat, ameni bizari ikusten, edo... Ni denboraik ez dauket. Ados? Nibe Spider-Manak nahiko alan ukidot. Lander, hasi aurretik gauza ezan beharra dukat. Bai. Eskertzen da demoak izateakin. Ze, nik leheno kultura hon bat zehon, eta zan jolaz, ia guztiek demo bat izaten zuten. Eta gaur egun, kenduta, 3-4 tripleak beta bat eukitzen dutena, hori da. Más o menos ideia atiteko jolasa, demoak aldein dira. Hau da, ja ez dago demoi.
Eta askotan Baina, junbertzea, itxu-itxuan hori erosi duzu. 60 euroko jolas bat erostea junbertzea, itxu-itxuan. Edo prentsak emandako notatik o analizitatik. Eta badakigu, prentsak nola funtzionatzen du. Prentsa esan da eta ondiak, Gamera ontzean ondo funtzionatzen du, ez digut eta zer pagatzen. Baina ikusi ditugu, ze gauza gertatu dian, zenbait jolasekin, non jolasa desastre absolutua izan, eta prentsaren partetik, 8, 9 eta horrelakoak jasotzen gartu. Bueno, metakritika azkenean asko pervertidu da, ez? Bai. Osa, esaten nahi dut, lehen 6 bat zana, oin igual da 8,5. Bai. Eskin honera zure kasetari edo kritiko, gustukoenak hartun, eta aurrena jarraitzu da, listo, batzutan ezaragongo badoz, beste batzutan bai, baina bentset jakitzi euren iritsi benetako dela, ez erosinikoa. Baina, baita Metacritic bi aldetara egin da, hau da jendeak zerbait etzaion gustatzean, jolas bat, txarra izen gabe minimantetzeko gustatzen, 0 jartzen dio, orduan, ikustituzu deskonpentsazioa batzuk exageratuak. Esan behar da, hemen Next Fexteko demoak, utxena barmentzen da bez, hor da bizto operara kusten, pilatzaile edeki topetako, baina joku askonak hau amaitxu hostien be jolastu lehik ez, orduen, da apurbet horretarako ez, nabarmentzeko, eta batez be indi garatzaileek edo txikizenak. Usto berez, edono kaldabela argitaratu, handizek be bai, baina normalien estiri bitzen honetan. Ez, porque jolas handi baten demoa iteare ez da... Ez da erreza, eta ganera, ez da bier publi hori, esan gutxu. Monster Hunter batek atatzen benin demoa, jenti zoratu moduen, zorogongo da jolasteko. Hemen, beste kutsu badeko nekioak, ez? Eta hori, azken batien, joku txikitxuek ezagutzeko aukeratxo da, eta oso ondo dau. Adibidez, lehengo jokue komente guretena, hau, ez da horren txikize edo ez da horren ez ezagunez, eta tralerra usteot eiruen, edo lako ekitaldian diren baten aurkeztu biela, Gambrelari buruz nabil, dala Devolver Digital lehen argitaletxien jokubet, Gan armiena, pistoliena eta Umbrellana, aterkizena, ze hori da jokuen ardatz nagusiz ez. Akzinoz betetako Metroidvania aventura bat da, horlako pixel arte estetika politxea daz ez, hor bidizen ikusten zabizen moduen, oso koloretxue da, personajek eta txikitzu dizen arren zaitasunez beteta dau, da merezi du politxea da ikusteko izan. Eta, da Doingsoft estudioana, honet dire Gator Roboto, ez dakitzen zagutzen dozuen egileek. Izena sonatzen dit Gator Roboto, baina ibilitaz, no. Dala, beste Metroidvania bat, nahiko simpletxoa bezan, hori handitxu gurien da bezala moten dago joku honegaz, ez? Protagonisti basan dugu moduen da armie bera, zutarosune, eskopeti egei aterki badana, eta horregaz, holako puzzle desberdinek eta gainditzeko aukeri emongo dozku, ez? Metroidvania bat izen da, mapa bat, zabal batetik bueltak ebilko gara, misioak gainditzen, pertsonajiekaz berbetan, abilizi barrezek lortzen, ez? Eta, askotan Metroidvaniatan borrokak ez teki horren beste garrantzi, hemen bai, ze aterkizek, hori ez da, holako mugimendu ezberrik ego detxuz, ez? Azarajun flotetan estenarizotik, holako impulso edo bulkada bat hartzen, borroketan be, askopetik azor harin ibibirzara, ze harin altxu egil. Bai, eta gero, ikusi, iruditik ikusi dunez, atarkiakin gelditu itzazketzu aurkaria. Hori be, bai. Tiroak ere. Bai, mekanika berriak, edo, joku amaten dutenak, beti izateuna, esaten deuna. Indiak gehiago atrebitzen dira innovaziora, estudio handiak oso arraro izaten da zerbait innovatzaile sartzea, eta eskertzen dira, ez? Mekanika hauek, gero askotan, indi baten zerbait mekanika bat sartu eta ondo funtzionatzen dunean, orduan atrebitzen dira mekanika hori iramatera tripleak. Hemen bai igual arritxestena da, ez da komentetan askorik, baina gidoie edo bentset olako oharrak eta egoten dizenak, ez? Moten dut demoa bentset, demoa nahiko luzetxue da, leku pila ikustezuz. Eta goten sakontasun nahikoa daiko lasentxu horretan, eta neban espero, trailerra ikustizuta nadalak zinua topera hor pim-pam-pum, eta goten hor padiko la zozer gizau, Orduan, demoa asko guztiate, eta 2023ko jarraitzu biriko jokuetako bada, estimen urtengo da, eta suitzen bebai oso kerrezpan hauen, orduen, bertan demoa deko zoprobetako, da nik bentsetan imitxe zantxuet. Bai. Urrengo demora paseko gara, nahi bada zuen, eta igual hau da, geizen guztiatena da bentseta harritxu doztena, Dredge deitzen da, Dredge,
Eta oso proposamen bitxi bat aurkezten dugu, ez? Berton zara ontzi bateko arrantzalie, bere rola hartzen dozu, ez? Olako lan eskantza bate jarraitzen doa, arrantzali izeteko. Eta bere ontzizi galdu ditzen dugu, baina beste bat emoten dutxie, olako kostako herri bateko, alkatiek, ez? Kontu da, apur bet azte zara, irretan banatutako mundu baten, arrantzan, ez? Eta misinetxuek eitzen, herri desberdinetako jentik bertan zoaz, kusatxu kontetantxu ez, olako estetika, ez? Esango dugu minimalistatxu bet, nahiko poligonala, baina ederra bai, aldi berien. Olako kudeak eta sistema moduko badeko, ez? Arrantzen urte den zara, baina arrain, depende zelako balizio dekien, tamaina txikizago dekie, handi zaue, ez? Hori bierro duzuz, amu desberdinek, arrain mota desberdinek hartzeko. Orduen, holan, kanpotik da arrantza jokuet, besterik barik. Baina gero, azte zara apurruet historizoan murrokiltzen, ez? Gaban eta gunien zikloa dau, eta gabaz, arrantza masa bizen, ez duz ikusten piperri bezazteko da bain, baina protagonisteko lako soramen edo eromen barra bateko, ez? Eta hori zain joen bizo duzu. Ze, hor kanpoti basa bizen gabaz, igual, sabiz arrantzan, eta zuk argi ukidozun, ezer ez dauela ikusi duzu leku baten, de repente arriba eta arroka bat agertzen da, eta zure ontzizea aportu eldeu, edo beste ontzi batzuk ikusten duzu zurrunetik, arrapetan dozu zen arrainek olako kutsatute dauz, ez dakizu segaitxik, orduen, hor ja, azte ikusten beldurrizko elementu batzu deko zela, ez? Nahiko Lovecraft, ez? Zelan ez, itxasondoko gauzakaz eta. Baina... Lovecraften lorearen parte handi bat hortan datza, ez? Hori da. Eta, azkenien, ez, zoaz, pertsonaiek azberretan, ez, irla desberdinetakoak, gero, balako botiak topetan, ez, itxosotik mezuekaz, eta hori ja, sabiz ikusten, gauza arraro pila da bezala pasetan, gabaz, gauze oso arraroak pasetan dire benetan, eta benetan demo hau asko guztiate, ikusitxek inean trailerra, baina ez tozten askorik erakarri, eta horre, ekimen honeri buruz irakurtzerakoan, jentiek oso ondo berbaitzen bala ikusiot honeri buruz, eta probein jot, eta benetan, oso interesgarriza. Estetikoki oso potentia moten dau, mentzat ikusten dana bideoan oso politxa. Eta gero Team Amazazpi da. Hori da. Berez... Wormsen eta egia bi, honek ez? Hori da, oine bihurtu dire banatzaile handi baten, indie banatzaile oso potente baten. Hau Dredge, Black Salt Games detxenan estudizo batek argitaletxie Team Amazazpi da, eta bai, azken aletzen topera da, biz? Esan zezu mesedez, zein dian, ze justu soinua junda, eta zein dian garatzaia? Black Salt Games. Black Salt Games detxen da estudizoa bera, Dredgena. Eta argitaletxie, tamiak esan damena ez, Team Amazazpikoa dire, dizela mitiko batzuk, Wormsegaz eta, baina gaur egun indie jokuek argitaratzen, nahiko gogotxu da bizela egiz izan. Eurren nengo duguz, joku hau, aspalditzik jarraitzeot, detxen da Friends vs. Friends, eta da Brainwash Gang, hau da estudio Madrid bat. Eta, egiz izan, azikeratik detxezten, ze proposamen bai oso berezitxueko, da lehen pertsonako tiro joku bet, estetikek endute dala bai oso marrazkiz nazelzadin Counter-Strike dala pentsaldozu, hori bai. Lehengo golpea da, nire ustez, eta jolastu barik, Anander, marrazki bizidunak. Bai, trailerrean ikusten gabezen da, marrazki bizidunari topera, gero jokuen ez da bidimentxinoka, irudimentxinoko lako nahiko... zelzadin potolo batega esango dugu, lan deskribatxearen. Marrazki bizunak eta kolore oso txilloiak. Bai, olako da joku bera, bai, Eta, berezitasun badeko da tiro joku bat kontra bat, partidan akolan dira, baina gauzi da kartan bidez jolasten dozule. Hau da, zure armidiko zu, aztezera partide pistola bategaz, baina ronda edo txanda bakotxien karta batzuk emoten dutxu ez, zuk hasik eran karta sortie preste hostien, ez? Orduen, ordeko zuz kartan hartien, armak, abilezi berezizek, aurkarizeri fastidizetako gauzak, adibidez, alduzu lortu frangotiratzaile bat, metraieta bat, edo adibidez, zuzeu erraldoi eitzi eta biziki zau lortzi, eta hor zoaz, titan bat izen da kokalekutatik,
edo adibidez, bestiari bizi gehiago jarri, salto hitzeko aukeriek kendu, edo zuzenien bere burmuina agertze bere buruganien, eta horra tiro inezkero kolpe batega ziltzen duzule, ez? Orduen, junbizera apurbet, bai prestetan kudeatzen kartak, baina, bebai, bertan jokuen, kontu zokibizu, ze, klaro, txanda bako txien karta batzuk emoten dutxu ez. Alduzuz gorde urrengo txandarako. Beste batzuk ez olako zuen ikurre dekila edo. Ja. Orduan hori erabilin bizu bai ala bai. Orduan horreaz jolostu... Hori da. Orduan horreaz jolostuen bizu, baina aldi berien bebai ona izen bezala tiro jokuetan, ez? Betiko burure tiro etxie asko kontetan da, ez? Harin ibiltxie da bestia. Estrategia punto bat dukala bai, ez? Eta, ze moduz, da pizka gore? Bai, ikusetxue, bai. Hori, aspaldi esperonan joku bezan, eta demoa guzteate egitze da igual, demoan kartak itxi dauzulez eta holan, apurru eta errepikak horrein leikela. Gero bebai hori, zure pertsonaize hartzen duzu, bakotxak bere kartak deko, zorun horregaz be jolastu txina apurtxuet, ez? Alduzu pentseu, honek erabiltzen deu, horreine, eta orduen eukiko deuz, karta honek itxi gara bera, horregaz jolastu txina bebai. Eta nahiko entesgarri ze, hau PC-erako izango da, bakarrik, eta momentuz esteko argitalpen datarik. Galdera bat, zuk demo honek Steam Deckian probatu dituzu? Bai, danak probatu Steam Deckian, bai. Bai, eta ondo? Ondo arazuriparik, bai. Ja, nik uste dut azkenien, gorrengo joku modernoak ez badaen jartzen olako stopo handirik, rollo antitxitik eta olakoak ez. Ondo bilko dizela Steam Deckan, ez badaen motor grafiko sororen batera altzen da bela edo. Galdera bat, ikusi daun estiloa izan da multiplayerrek eukiko du? Ze shooter batek... Bai, dana multiplayerre, dana da online. Bai, Vale. online. Uste aukeri da honik jolasteko CPU-en kontra. Baina hori, partidak momentuz, ez daiz gero hori aldatzeko asmodekin, baina bat kontra bat dire danak. Vale. Ez da taldeka jolasteko aukerarik, ez olako ezer. Desde luego, kuriosoa da jolasa. Demoan, txarrena da, bakarriko kaleku bedauela, olako teiatu batzutan. Egitze da, dauzela karta batzuk, dala bomba nuklear modukoa, eta orduen olako beste leku batera arutetu, ez? Eta ganera, birritzen erabilitze, bakarri bat behin paseiate, karta barrine, ronda birritzen erabilitze, gero espazizora aruten izentxu bai, eta horre grabidadeen mekanika bai sartzen zuen jokuen, oso interesgarri zentxu horretan. Bai. Zaila izango da balantzeatzea kartenakin jolasa sentitu adin zure abileziakin irabazten ari zehala eta hauza gehiagiz da hola, ez? Baina, karo, estrategian puntua be importantia da. Karo, baina eske, baina karta bat tokatzen bazaizu oso ona, eta ja horretik irabazten dezula, naiz eta txarra izan, gezki... Baina, ikusiten agatxik ez daulako karta oso open momentuz. Vale, hori eske horretik izatea, hori izatea zaila. Izatea dutena da jokutan be, karta jokutan, eskarmentu handia da, gola, eta nire ustez hori zain dut egongo dela. Igual bai badauz, gauza opiek, nik usitezena bentset, bi karta batute daulakoak, badibidez, etxaize erraldoi eitxie, eta hori burmuina etatina esantena, ordu nolako burmuin erraldoi bat dau mapatik, eta horri dispare, eta jaira bazen zu. Olako gauza bai badauz, karo, hori ja osasko kontu izartzen dire asko. Eta gero begia da, partida honek ez izaten eriotz batera, normalia. Ez, irutik onena da, bai. Bai. Iru ez da asko bez, Bueno, hori izaten egoan. Bueno. Irutik bat, zuk ondo geizki egin galtzea, hauzaz? Bai. Ja, bai. Baina, ez dakit nik oso kompetitibo izango da, edo rabideratute, Nik uste gaitu dela olako Counter-Strike... Barre batzu gota, ez? Hori da, Barre batzu gota, lagunekin, Bai. Probeoten azkeneko jokure paseko gara gure badozun, gure badozuen, Cassette Beasts deitzen da, eta, trailerra ikusi bezan laster, argi edatuko datxue, Pokemon klasikoan klon bat dala. Baiko txuruna dago, azikera batetik, ez da ikusten duzu moduen hori, kanpoko perspektiba hori RPG klasikoan eta Pokemonena bai, mantetzen deuz. Baina, hemen Pokemona barik gu bihurtuko gara monstro batzutan, haurek arrapetako kasetak erabiliko guz, musikien girotzi oso nabarmena da jokuen, bai, soinu banda potentideko, baina aparte hori, ez da, musikien elementu pilo bat hause jokutik ziar. Nahiko guztiatek izan, oso berezitxu inate, Pokemonan oinarreze jarraitzu garren, gero bere gauza propio pilo haitzen deuz, ez? Azteko da bain hori komentu dugunez, zuzeu bihurtzi zara
borrokanengo da bene mustroan. Eta horretarako, horregaz, bueno, zudeko zure mustroa, da gero beste batzuk arrapetan zoaz, ez da arrapetie, baizik eta kasetakaz grabeti, ez? Ja, hortik hasitxek, nahiko goza berezizik etxen du. Adibidez, ez da, pokebola bota eta ia arrape basun edo ez. Kasu honetan, grabetan hasten zara, eta bierdozu, mustro horrek jaso daben milen arabera, igual, harina zu grabeu, zu grabete zozen bitxartien jo eskerotan aldo zu galdu, olako geusek batzen da bez, ez? Orduen, ja behin grabeta, mustro horren pilezizek itxuri eta lortzen duzu, azara jun aldatzen borroketan zuna duzu moduen, horrek maia zigotzen duzuz, bere abilezizek dikiez. Orduen, estetika bai nasketa bat, ez? Dauka gauza batzuk oso pixel, eta beste batzuk oso... JRPG igual, gehiago beste rollo. Ez, baina esaten dute, darela gauza batzuk oso ondo definituta, eta beste batzuk pixelatuta, eta hori dana nahazten dago estetikan, eta emoten dut toke txukun bat ola. Bai. Gero, gauzari nabarmena dekona da fusinio sistemia. Bueno, zuke borroketan ez duzu bakarka borroka etxen, lagunek lortzen zoaz, horrekaz harremanako etzen zoaz, eta horre esker fusionetako aukeri dau, biztizen fusionetako aukeri dau. Guai dauz, ez da, adibidez, Digimonen moduen, ez? Dekila olako zuaitz bat Digimon bakotxak, eta asko aldire bilakatu Digivoluzioen hostien, Digimon bardinien, ez? Hemen, batzen duzuzinen bi mustro, izaki propioa engo dabe, bizen ezaugarrizekaz itxura aldetik, eta bere mostro propioan bihurtzen dire. Orduen, oso interesgarria jutie probetan, ia zelako geuza, zelako fusioa dauzen, bakotxa zelakoa da, zelako abilezizek deko zen, ez? Nahiko elementu guai zen da behar. Bueno, emateu Pokemonen alako kopiak ateratzen ari dela, ze Temtem orain dala gutxi 2.0 atera da, orain hau, eta... Honeko zoitxura noa, benetan, Bai. Asko guztiate. Eta ikusita Pokemonen nola dabiltzan. Komentatu ditzuzunak, baina, a ber. Gero, bueno, bai aipatzeko igual, olako... Izakidoi aldetik, emoteman, persona da zin megamiten zei kutsu apurrutekiko dabla, ze, bueno, besterik barik ez, eta olako spoiler handize bez. Momentu baten olako jainko moduko bat opetatzen nuen, oso roi etxarra motemana, roi etxarpila motemana. Eta helburu horrek garaitzi edala moten dugu, orduen, azkeneko Pokemon askotan ikusi dugu beste tematika batzuk harrapetan izan da bezala, nahiko heldu hauek edo, baina joku honek emoten dugu hortik tiretuko dabela, zikera batetik, eta apurbete, oso koloretsu izen arren eta estetik aldetik bapetzen duzu. Apurbete umientzako edo mundu guztientzako zuzen dute dugu, gero beste kusatxu batzu dekoz, oso interesgarrizak izen aldizenak. Oso ondo. Zenbat jolaz daude Steam Festen? Eundaka. Vale. Pio, ez dakit zenbat zen topio, baina bai, eundaka demo deki ez. Ondo dagoena da, bilatzaile ez da, altzu hori ez da, iragazi genero bidez, geixen jolastu dizen demoak, wishlistetan geixen dauzen, geixen agartzen dizen jokueko lako guztak orduen. Topetako da, betxet, zure arreti irakarri aldabena topetako nahiko, erraztasun nahiko modetxuz. Eta bueno, noiz arte izango dugu aukera probatzeko? Okerrezpan hauen, 10 edo 11 amaitzen da, untxe izango dutxu dataz, bai, urriak 10 amaitzen da Steam Next Fest, bai, esan dutxutan moduen demoatako asko gero hostien probetako aukeri dago, bai, ez da bezket, hori garatzaien arabera doa, ez da bezkentzen, ez tekize sartan kendu. Bai, ondo egiten dute mantentzea. Uste tordua iristen ari dela amaierakoa? Hori da, eta mila esker entzuteagatik, bai Twitchen egon zatenok, bai FM-ean entzuten gaituzenok, eta FM-ean naiz irratiko emisioan, edo txapa irratean bergaran, eskerrik asko, eta datorren astera arte. Hori da, ondo bile. Aio. Agur.